Bilbao Berrikuntza Faktoria, BBF proiektua, gaur egun elementu desberdinez osatutako proiektu da. Bertan aurkitu ditzakegu unibertsitateko ikasleak, beren ikasketak egiten, ekintzailtasunean, berrikuntzan, gestioko arlo desberdinetan. Horrez gain, hainbat startup bere enpresa proiektuak aurrera eramaten ari dira, eta kontsolidazio maila altua daukaten enpresak ere bertan kokatzen dira. Eta hiru agente hauen bitartez, bilatzen duguna da benetan ekosistema potente bat garatu ahal izatea, ez? Horrez gain hainbat komunitate ere garatzen goaz eta horrekin lurralderekin harremanak lotzen aldi berean, eta guzti horre azkenean ekosistema sortzen du eta hortik ulertzen dugu balioa sortzen zaiola bai ikasle, enpresa eta startupei. Eta zer ez da, ohiko unibertsitate kampus bat, espazio honetan ez dago bakarrik unibertsitatea bere irakasle eta ikerlariekin, baizik eta beste agente batzuekin ere, harreman estuak uztartzen ditugulako, guztiok elkartzen gera hemen, eta horrek balio gehiago sortzen dugu guztioi, ez? Eta usten dugu hemen sortzen dien harremanak, benetan baliagarria diala, bai ikasketarako eta baitak enpresak sortu ahal izateko. Bilbon gauzela 5 urte. Karo, ordutik lehen graduagaz hasi ginen, baina gero master bat sortu zen, orain enpresakaz bai gabitz proiektuek lanien, enpresak bierdabelakon transformazioe, barrutik, talde lana, ekintzailetasuna bultzatziez, mundu hau da hain aldakorra, gu beti gauzela dakogun ekosistemien beharretara, ez? Naue bai, hasi izan grado batetik, baina grado bat, aritmendiarreta hasi izan bera momentu, lehenengo hezkuntzatik eta hezkuntzatik ekintzailetasunera, eta beti gure misio importantia da inpaktu esortzi munduen, eta gauzak dauzen moduen baino bi hau itzitzi, ez? Orduen, horrek erronkak, emongo dozku, beste 10 urtetarako edo gehi jaurako.